Kaixo, yo soy Laura Olabarría, miembro de Osoigo, y bueno, en Osoigo nos hemos encargado de diseñar un proceso participativo, en este caso para acercar qué es lo que dice el nuevo avance del plan general y también para conseguir la opinión de la ciudadanía, en este caso los vecinos y vecinas de Donosti. Nere izena Ander Gortazar da, RAS kooperatibatik nator, eta gure lana prozesu honetan hirigintza aholkulari moduan jardutea izan da, APOaren partaidetza prozesu honetan. APO bat, hiria antolatzeko plan orokorra, hiri batek duen hirigintza tresna nagusia da, hau da, lehenengo dokumentu nagusia, eta dokumentu horrek esaten du nun eraiki daitekeen, zer eraiki daitekeen, ze baldintzatan, beraz alde hortatik dokumentu oso garrantzitsua da. Por un lado, hemos diseñado una plataforma digital con el objetivo de que los ciudadanos y ciudadanas puedan proponer de manera digital en relación qué es lo que dice el avance y también para que puedan, desde una perspectiva sectorial y desde una perspectiva geográfica, saber qué es lo que dice exactamente el documento. Prozesu honetan gure papera izan da apur bat, dokumentu teknikoaren eta herritarren arteko itzulpen lan moduko bat egitea. Hau da, guk hartu dugu dokumentua bera, dokumentua irakurri dugu, dokumentuaren laburpen batzuk egin ditugu bai auzoka eta bai gaika, eta laburpen horiek aurkeztu egin ditugu, bilera irekietan, nolabait modu ulertarrazean. Eta ondoren gure lana izango da ere prozesuan zehar jasotako ekarpenak, kexak eta abar, nolabait berriz ere itzuli eta APOaren dokumentu finala egiten duen taldeari nolabait plangintza hizkuntzan eman ahal izatea beraiek eskura eduki ditzaten eta ekarpen horiek kontuan har ditzaten. Por otro lado, también hemos diseñado una serie de jornadas que se dividen en distintos temas y adaptadas cada temática a cada distrito, con el objetivo de acercarnos, de explicar qué es lo que dice en este caso el documento y recoger también su opinión. Garrantzitsua iruditzen zaigu herritarrek prozesu hontan parte hartzea, azken finean, esan bezala hiriko dokumentu, plangintza dokumentu nagusia delako, eta beraz, orain delako momentua horrelako gaietan parte hartzeko, ez?